Kaixo, txorinetarrok, astelena hasi dugu eta gaurkoan errezak gozoak tokatzagako, ez da, hasiera ona emoteko, holan desietan egoten garen lanera etorteko? Biteli, ala ere lehen, astelen veganoa zirenean ere, ondo hasten genuen astea. Ez hain ondo, aitortu bidugu, bai, Hola, penka! Egia da, arrazoia dauz. eta domeka zanian da, bixar lanera, baina astelen goza dauzkagu, eta gaur koko bizkotxoa gainera. Baina barazki jalea da, ez da veganoa. Baina bada barazki jalentzako. Normalian egia da gozoak txerrigantza ez tosunian botaten, iadanak olaxe izaten diera. Bai. Beraz, nirea proposamena, hau da, gurina ikusten duzu eskuzabal, azukria bai, zuk zekarri oso. Aurreratu nizun. Aia da. Jete hain. Maite zaitut krepeak. Horrela deitzen dira, lehen ostiralean horrela bukatu genuen programa, eta horregatik jete hain deitzen dira krepe mota hauek, eta kolore gorria, frutak, eta horrelako izango dituzte, baina krepe berezi batzuk dingo dituzte. Ze romantikoa. Krepeak, alegia. Bueno, oye, errezeta neria gure zuen zuzen joango dan? Bai, jetem. Lehenengo bizkotxua ingo, kardamomoaleak apurtu, asixak atara eta motraiu baten txikituko ditugu. Gero irina, altxagrea eta gatza botako ditugu eta nahasi. Azukria, vainilla zurriakin eta gurinakin nahasi, eta gero zuringoak gehitxu eta koko esniakin eta jogurtakin nahasiko ditugu. Gero azkenik, osagai lehorrekin elkartu. Nahasketa molde baten jarriko eta 35 minutuan 180 gradura erreko. Koko deshidratatua sartagin baten jarriko, kardamomoa, siropa eta gatza bota eta txigortu arte kosino. Zu motelian, etengabe mugitzen. Krema itxeko gurina, azukrea hutza eta gazta krematxua nahasiko ditugu, eta bizkotxua hotz dauenean kremakin eta kokuakin apaindu eta zerbitzatuko. Beraz hori bizkotxo bat, berez isa da, kokuakin ingo dugula, koko esnea jarriko dugula, tartian edo oinarrixan, eta gero gainetik koko estaldura bat bai, koko birrinduakin. Baina bai, zaporia holan emangotzena berez isa, izango da kardamomoa. Horretarako, asixen erdisa, bat biru, lau, bost, zazpi, jarriko ditugu, motraiu baten txikituak, hori nahasketan, eta gero gaineko kokoan bebai, kardamomoa jongo da. Oso, no? Eta honekin, kardamomo potea gazta egin jogu. Bale, ondo jakitea, kardamomo erabili behar dut, erosteko berriro. Bale, orduan hasiak atera eta egotu ingo dituzu, ez? Hori da, eta zabaltze oso unetik, honek usaitzen dau, oso ondo. Bueno, hemen gaizki hasi gara, ze esan dugu errezeta hau barazki jaleen dako badala, baina azkenengo polemikarekin ezin dugu sartu hor. Munduko ekoizle handiena, koko ekoizle handiena, gaurko errezeta koko bizkotxoa da nautan, Tailandia omen da. Eta Tailandian, duela urte askotatik erabiltzen dituzte tximuak kokoak harrapatzeko, jeisteko. Bai. Eta hor dago, duela zenbat urte, salaketa bat jarri zuen PETak, PETA da People of the Ethical Treatment of Animals, izeneko erakundea, ondo atea zaitaz. Lehen taldeak esan dit, ez etzateatu aurrenekoan, batea zen. Oso naturalki gainera. Bai, oso natural, irakurri gabe. Holan, berez... Petak, bigarren hizkuntza hori dela nahitzen da. Petak hori nahi da esan. Esaten du, da talde bat, ekologistak, zeintzuk burrukatzen duten tximuak ez erabiltzeko ondan, ez? Honek itxen zituzten argazkisak, celebritiekin bilusik eta olako abriguekin, ze honek itxen zauen, beroki honek, larruzko berokisak eta animalien hiliak eta erabiltzen zituzten horren kontra, eta hortarako Pamela Anderson da olako kanpaina famatua dauzkapetak. Kontua da, honek ez zuten San Ferminetan baita atera ziren horre usteko gorriz botata, holan odola, bilusi jendearen, berdina. Kontua da, hemen txerri bustan makakoak erabiltzen dira, holan ditzen dira, txerri bustanak, eta hor daukan zenbaki bat aurkitu dut, 2008 batean, 3.000 tximu ibiltzen zituzten olakoak kokoa jasotzeko. Horietatik erdiak basoana harrapatutakoak, gero erakutsitakoak hori egiten, da beste erdiak hoien seme-alabak jaiotzen direnean, erakutsiten dizkiete, gaina badaude, olako esan dezagun, granja batzuk, ero olako usteategi batzuk, non erakutsiten dieten tximu hauei jasotzen, eta gero, saltzen dizkieten koko ekoizlei, ez? Pentsa, zelako onura dauden, kokoa biltzen, gizaki batek, oin pertsonak biltzen die, jasotzen ditu 80 koko egunean. Tximu bate badakizu zenbat jasotzen dituen? 155. 1000.
Laurogeitik 1000-ra? 1000 jasotzen ditu tximu batek eta pertsona batek 80. Zenbakiak hor daude, Ba, bai. Orduan kontua da, bueno, horrela erabiltzen baituzte, nik alderatu egin dut hemen, ez? Guk hemen artzai txakurra bauzkagu, txakurrak, txerriak erabiltzen dira baita boiurra eta bilatzeko, bueno, hor, segun zetratu ematen diozun, zuk, txakur, txerri, erabiltzen duzun animali hori, zure, ez dakit, lanean, bueno, baita berdina. Tximu hauek ondo tratatzen bada zituzten, bueno, gaitzerdi, baina... Baina antza ez da hola. Ez, kontatu zein behar duzun, da gero jarrituko, ze badauka mamia dauka gai honek eta. Orduan, osagai lehorrak jarriko ditut hemendik. Bai. Irina, gero gatza, bakitzu errestako soetan bebai, gatza botatzen dugula, zaporia altzatzeko, eta altzatzeko gabizenez, altxagarria. Altxagarria, bikarbonatua, da azkenean, hau, legami kimiko bezala ezagutzen dana, olakoak honek nahaziko ditugu, eta gero elkartuko ditugu osagai ezeekin. Beraz, izango direla? Osagai ezeak, bueno, ezeak azukria da. Txoena? Arrautza? Ez. Urina, 175. Vale. Eta beste bat, bueno, ezea ez dana, baina beti honekin nahazten dana lehenengo. Azukrea. Eta? Kasu honetan, panela azukrea, alde batetik, eta gero botakotza bebai, vainilla azukrea. Bueno, kontua da, tximu hauek normalean kateatuta izaten lanean ez dauzkatenean kateatuta izaten dituzte, beraien lana ez dutenean ondo egiten, kaiola txiki batzuetan sartzen dituzte, eta zigortuta izaten dituzte, eta gainera, zuaitzetara ISS egiteko, palmondotara igotzen direnean, koiar batetik, soka batetik lotuta izaten dituzte, eta danalako batik, sarratzen badira jabeak, tirakadak, eta hainbat hiltzen dira, goitik erorita, gero baita listorren eta txistadak eta jasotzen dituzte. Orduan, koitxauak? Koitxauak, baina zenbat igodan eta zenbat hartzen den gaur egun, ez? Eta jende asko gehien bat da, barazki jale pila batek, gero vegano pila batek, produktu hauek esne, koko, edari vegetala hartuko dute, pentsatzen, zerbait, vegetala da, baina, oin hau jakin da. Lan baldintzak, diela oso eskosak. Animaliak erabiltzen dituztela, bakarrik animaliak erabilita hau ustiak eta hauetan, ezin dira. Eta batez ere, hor egia da, lan badagoela, gero eta gutxiago daudena, eta ez dakit, gaur egun dronak eta daude, ez aldituz, dronakin ezin aldute hori makinaririk ez alda hortako, napar bati jun, eta esan, juteko ara, palmondoan aspira, hola nik guzteko, holako, nola da, olibak eta botatzeko eta badau sistema bat, ez? Holako eskabadora bat, olibondoa hartu eta honeko olako koko bate buruan ematen baizu, letxe. Hor badago, esate dutela, marrazoi beldurra dietenak, urtero hildako gehiago daude. Kokoagatik. Kokoak buru gainera erori danak, marrazoen eraso bategatik. Siesta botaten lasai. Zupetza. Zerako sustoa, pumba! Hala, kokua. Bueno, esan dakua. Tximu gixakoak. Ontxe bai zigor arrautzak, Oso ondo. Ontxe bai gorringoak hemen botako ditut, eta guk bakarrik errezeta honetarako biako ditugu zuringoak. Beraz? Oso ondo. Bueno, bitelik hemen panela azukrea, koloreatik ikusten du panela azukrea erabili duela, eta hor, badago uste oker bat panela azukrea nahi beste jan aldugula. Ez. Egia da, azukre txuria eta baino osasuntxoa badala, baina ez du gaztu behar azukre badela, eta hau neurrian hartu behar da. Osasuntxoa esaten dugunean bebai, azukre kopurua berdina da, ez da gehiago aldozula jan, baizik eta honek gehiago azukriaz gain dauka basuntza, beste mineral batzuk. Vitaminak eta mineralak eta dauzkala, beltzak bezala azkenean, ez? Hori da. Hemen, naturalena zerbait gozatzeko fruta erabiltzea izango zen. Hau da, fruta ezberdinak hartu, nik gero, ez dut azukrea konpota bat ingo dut, baina gero krepearen orea mugurdi batzuk birrinduko ditut, eta hor azukrerik ez dute erabiliko. Hor gozo puntua frutak emango dio. Frutak ematen digu gozo puntua, azkenean fruktosa dauka, baina zuntzara ematen digu.
Gero, zukuak erabili alditu. Zukuak gozo puntu ematen digute, baina zuntzik eta ez digute ematen. Eta horrek dauka azukrea gaina kontzentratua. Hori siropak izango zen gehiago, ez? Hor, siropak eta badauzkagu, eroestia ere, baita, gozagarri moduan erabili alditugula, baina, hauek ere, jakinda, azukre pila bat daukatela, eta hauek dena bezala neurrian, eta albada ekologiko erabili albadugu, eta euskal estia bada asko sobeto. Zarataren ordua, zigo. Bale, bota, nik... Gutxi egot, Bai, panela azukrea, azkenean, guk koko azukrea Tailandian ikusi genuen nola egiten zen, azkenean zen kokoaren hartu loratik, han botatzen zuen izerdia, gero irakin egiten zuten, denbora pilaten irakin, eta hori olako sirope kontzentratu bat lortzen zuten hori berotuta, gero lehortzen uste zuten, da gogorra geratzen zen. Hori birrindu eta panela bezalakoa lortzen zen, baina panela kasu hontan izaten da normalean kainaberan zukutik ateratakoa. Arroz hauz? 3 urte eta gero ze gutxio. Aleluia! Aleluia, oso ondo. Piteli, holan behar da. Ontxe, koko esnea eta jogurta gehitxuet, eta ontxe honekin egin got, berdinakin aldo zuen, baina, zarata gehiago esartziaren, da zuen belarrixendako, onena gurou. Beraz, hemen txaukau jogur naturala, 125 gramo, hau da, jogur natural ale bat, holako ontzik txikitxotan eta etorten dienak, eta gero daukau koko esnea. Koko esnea lataskoa, bale? Ze badauz, bi mota, batzuk tetabriken eta saltzen dienak likido hau adia. Gehiago esne tankera daukatenak, ez? Bai, honek dauka gehiago, esne gainana edo bada krematxua, orduan, hau interesatzen jaku, eta honek emango gotza oinarri xai berai, koko saporia. Olakoa daude gozatuak eta gozatu gabeak, hau azukrea beko izango da, ez? Nik gozatuak ez dukit ezagutzen. Nik apritu ditu, batzua daude gozatuak, azukrea botatzen diotena. Beste bi azukre falta zaizkigu, hauek esan dezagon kaltegarrienak. Nik dati jazamina baina ez. Ez horre furtan atalean sartu. Bale, kaltegarrienak azukre. Edo ez hain osasuntxuak. Txuria? Txuria. Eta? Sakarina eta olek. Bale, jendeak edulkoratzaileak eta uste duela direla, ez nik hau hartuko dut, eta bai egia da kalorik gutxi osartuko ditugula, baina gozatu, ezberdin gozatzeaz gain, hainbat eta hainbat ikerketak gero eta gehiago daude, non hauek, baina, zenbat gaieta eta aurkitzen ditugun, azukre gehigarririk gabe. Eta gozoa dira, bai, azukrerik ez daukate, baina gero, irakurri duzu atzean zer jartzen duen, ez daukate ez frutarik, ez daukate zuk esan duzuna baina, nola da, datilik, ez ezer, daukatena da, holako edulkoratzaileak dituzte, eta horiek ematen digutena hori, azukre puntu hori altua, nahi izatea gainera, gero hori bilatzea, eta erdi esan dezago, engantxatu iten gaituzte horretan. Ordan, aukeran, hobeto azukrearekin, edulkoratzaile hau gabe. Ze kaloriek gutxeo nahi baitu, gutxeo jan berko dituzue. Ero erre, sartutako gehiagizko kalori hori gehiago. Baina ala eta berretzen baituzu, besta ezin da jan, gero erretzen baituzu, Ez. Hemen txe, baetuko irina altxagarria eta gatza jarri hau hemen danai batera, eta joango gara gure bizkotxu egiten. Oso ondo. Indargabe geratuta. Adimen artifiziala nik uste dut gaur egun asteroko gai badala. Ezken aldixan? Bai, eta gero eta gehiago, eta egia da, irratien da gero eta gehiago dago. Duela asteratzu Parisen batu ziren hor Europako herrialde ezberdinak, eta adimen artifizialen inguruan ze muga jarri zerrez, horretik tartean sartzen da, zer utzi zerrez. Errezeta gastronomiarekin ere bako ezekusia. Bai. Zertan, errezetan jabetzarekin. Nahi dute esan, zuk ez dakit, errezeta hau asmatu duzula. Bai. Eta ez duzu nahi, errezeta hau inork erabiltzea. Zuk azkenean, zuk hau interneten igotzen duzu momentuan, zuk badakizu adimen artifizialak zeiten duen, ez? Zuk galdetzen diozu zerbait errezeta nahi duzulain kokoarekin, adimen artifiziala interneten sarean dauen guztia hartzen du, eta hortik berak errezeta bat, errezeta ezberdina proposatzen dizkizu, tartean zure harrapatu aldu. Nik uste dut hori, filosofia kontua dala edo, ze ni adibidez, dana elkarban atzean, ez dakit alden hau, eta nik badakit nik Instagramera edo ez dakit txorioneko TikTokera igotzen baditugu errezeta batzuk, azkenian, jendeak erabiliko itxula eta jendeak agertuko jakola, orduan, enau horren kontra, be. Zu ez, baina Paul McCartney bai?
Badaude, adimen artifizialarekin abestiak eta egiten dira, musika ezberdinak ere erabiltzen dira, eta hor Paul McCartney aipatu dut, tipo ezaguna da, Beatles. Olako, olako, zebra bide batean pausuan. Laburpen ikaragarria. Baina jenteak, let it be. Bueno, Paul McCartney hor jarri zuen, ez zuela nahi adimen artifizialen beraien musika eta hori ez da nola izango, gero kontratuz egiten duten, ero horre baimenak ero ongo dira. Egia da, hortan, zuk aldozula, holako adimen artifizialari jarri. Aldozu Paul McCartney lauteiatu gainean abesten da, orduan, bere hotza hartzen daue, holako aldaketa bat itxotzi, eta agertzen da, Paul McCartney lauteiatu gainean abesten. Beraz, artista batzuk... Ez dauka zer egin, Juan Carlos Pérezekin, mesedez. Artista batzuk, horren kontra dauz. Zabazko agertzen da, aldoztazu jarri Bad Bunny, ez dakin horren abestia egiten, da esaten daue, eta artista asko azarre dauz horrekin. Zein txia, hori asenariak. Bai, hori. Bad Bunny da... Legunen enteratu nintzen, abeslari famatu batei dago, abeslaria ditxo alzeo. Bai, Puerto Ricoko erregea. Ze musika mota egiten du? Latinoa, reggaetoia, salsa, musika urbanoa deitzen da. Ez dut esatzen. Errezeta esan modu zu da, eta ero jarrituko du... Errezeta ona, kontu gehiagokin. Irina apurtxo bat gehiago jarri doz, ebanak isen, dana enotzala barrura botako. Vale. Baina bota diozu eskatzen zizuna, ez? Hori da, eskatu doztana. Bez ikusi dozu zelako krematxo bat alatzen da, gero bebai, hementxe jarri dugun kardamomoa, bota hotzat, apurtxo bat gehiago, eta hori etortzegako ona ez da. Bai. Berez, ontxe molde bat atara, gurinez holan estali, eta moldean jarriko. Oso, ondo. Eta 35 minutuan, 180 gradutara. Erki, nik oin etorri nintzen herrialdea, arabiarrak eta euskarak hainbat eta hainbat hitz dauzkagunak euskaraz, jatorri arabiarrekoa direla, eta ez du gaztu behar, 8. mendea eta 16. mende bitartean, arabiarrak Euskal Herrian egon ziela, eta, lotura hundi egon zen, eta hainbat hitz dauzkagu euskaraz jatorri arabiarrekoak. Hor, erderazko asko eta aldetik ero atik azten diren batzuk, ez? Oso oikoa entzuko zeluten inoz alkatxofa, ez? Hori arabiarretia datorrena, gu badauzkau beste batzuk. Alkandora. Alkandora. Bai. Tik-tak, tik-tak, gehiago. Nuka egintzen du herrian? Alkateak. Alkatea, beste bat. Zer dauka alkola? Bardoa. Alkolak. Oso ondo. Nun erosten ditugu barazki zoragarriak baserritarrei? Azokatan. Azoka, oso ondo. Zertaz hitz egin dugu duela gutxi eta kaltegarriagoak, hobeagoa daude, txuria, beltza, panela, azukrea. Azukrea, oso ondo. Eta zer eman dugu, notizietan zer ematen dira, gaur egunez zer ematen ditu? Fake news. Albisteak. Eta non sartuko du Patriziak bizkotxoa? Eta hau sartzean zer sartuko digu honek? Algara! Bueno, labian sartuko, vale? Labean. Labeak ez dauka, ez dugu sartuko. Labean, 180 gradu, 35 minutu. Vale, atorrarekin kungo zara. Bueno, badauzkau, Patri, baina lasai. Atik azten ez diren eta aletik azten ez diren hitzak ere badauzkagu. Eta pista bat emango izut. Gaur hogean sartzen zarenean, mantaren azpian zer dago? Almohada. Hori buruan azpian dago. Maindiriak. Izara. Izara, arabiarra daukagu. Ez que aletik zoi ezen ez, almohada. Ez, onjaz. Oin esan du, atik ez dienak azten. Legunean, zeren ura errege opilari botatzen geniona erabilun? Ja, haukat burua ja nekatuta. Laranja lore ura. Laranja, limoia, eta enoa matraka gehiago ematen, eta hori izan da azken izan, matraka ere, jatorri arabiarrekoa da. Matraka bai? Bai. Eta hau ez da zigorrek esaten duela, hau berrian agertu zen artikulu batetik dator, prentsa serioa, eta kasu egin beharrekoa, baina, lotura daukagula, beraiekin, eta hainbat hitz
Bori, jatorri arabiarrekoa gureak. Betxo. Ase algara. Interesgarria oso, ase algara. Hemen gurina urtuko dugu, eta gero intentzioa da, bizkotxuan gainean jartzea olako krema bat, normalian buttercream deitzen dana, ez dakit, muffinsen olan gainean joaten den krema txuri hori. Gurina oinarri daukatena, ez? Gurina, gazta krematxo eta azukra utzakin, baina gero horren gainean joango da olako, koko txigortu bat. Koko txigortu ezela nahin gaun, gurina urtuta, gero hemen, kardamomoan prozesua errepikatuko dugu. Osa, berriro edotuko dituzu, barruko hasiak eta... Hori da. Hemen, esan behar da, kardamomoa leka bat dala esan guen, ez, Patri? Igual, ez. Azkenean leka baten barruan datoz hasi danak. Hori da, hasiak barruan etortzera eta hori... Kakaua be... Leka da. Osa, txokolate hartzea lekale plater bat hartzea bezala da. Horrekin, alditxugu nutrizionistak eta engainatu. Eta beste urte bizial gara, oiek, bitu? Bitu, Baina hemen, badakizu, Patri, beti, nuna da, arau hain da, ero lege hain da, trampa beti da, hola, danetarako. Eta hemen, zenbat aldiz aipatu dugu, holan, dietan nago, eta holako fruta ale bat jan behar dute goizean. Oso, ondo, meloia, txaka, anana, ez bastakit leka bat da, baina egila da, hasiak leka baten datozela, eta honek zabaltzeko onena labana, erditxik, eta gero eskuekin apurtxo bat lagundu, eta hasiak nola atara, eta honek motraiuan, segitxuen eitzen di, holan golpe batzuk, desestresatu. Eta bestela klasikoetara joan zaitezten, betiko klasikoak ez dutena sekula utze egiten. Kanela zotz batzuk hor sartu, vainilla sartu bertan, eotu baita, eta horrekin, zerbait, ez pasarete, gauza berriak probatzekoak, erolako gauzak dastatzekoak, aukera daukazue, betiko klasikoetara juteko, sekula utzik ez dutena egiten. Nik olakoetan, laraina zala eta limoia zala, nahiz eta lehorra ez egon. Hor pixkat birrinduta, ero hemen hartuta birrinduta pixka bat, zoragarri geratzen dira. Hor aukerak, guztuen, ero eskura daukazuenan arabera gehien bat askotan, ez? Garrantzitsua, hau itxen dugunean gero txigortu, bai kardamomoa, bai kokoa, zu basuan eitxia, azkenean, espezia danak bakitzu segitxuan erre itxen diela, orduan, kontu ondixakin, etengabe mugitzen joan bide, eta kokoakin berdina pasatzen da. Kokoa hemen usten badugu 5 minutu eta ez botzaukazurik itxen, segitxuan marroi beltza ataratzen da horrekin gotzu gero saporia mingotza eman. Pasara zu koko salia? Koko salia? Bai, betxu, nire jefia sanak, erakutzen ostan kokoa apresiatzera. Baina hori egun berezietarako zaukan gure. Koko gaietak eta itxen. Baina hori zan egun berezietarako zerbait olan. Ez dakiz, hori beti, nire gure sanak erakutsi zigun, norbait bizitan ero juten zehaenean, ero zerbait norbait egaitik olan, interesa bazegoenean, zerbait berezia mon berzitzaion. Guri aitak erakutsi zigun, ero gazta batekin juteko, urdai azpikoa, ardo bote jaun bat, baina gero ikasi genuen, izaten baitu zolako kokoko gaieta hon batzu, ze badaude, onak, justo, ez da. Eta hoiekin, edozer lortzeko gai da norbait. Honekin bebe, siropa bat, estixa, astigar siropa bat, edo olako agabe siropa bat. Badakizu urko gaztiak ez zuela ezagutzen agabea zer zan. Ez? Ez, eta zan, azaltzen da zer dan, gozagarri bat, azkenean horrelakoak erabili aldituzue, inoiz ez baduzu ikusi, estia erabiltzen duzuen edozein errezetatan, ero gozatzeko edozein errezetan. Berdin zait, arrozesne bat egiteko, kafesnea gozatzeko, ero bizkotxo bat egiteko. Hauek, erabilera berdina. Azkenean, pixkat, eseauak geratzen dira, azkenean hori da, baina bestela badauzkazue, saltzen dituz da, zagar kontzentratu lako, estizuku, zagar lodi bat ere, hoiek, erabilera berdina dira, eta, batzuk interesgarriak izan aldirela, indize glusemiko bajua nahi badugu, honek, azukrea baino, bajua doka. Hori da, eta gainera... Zeu zaina, Patrik. Ja, segitxuan etortzen da betxu koloria eta, zuek usaia, mundikan teknologiak hori ez dago onartzen. Baina, usaia, benetan, ona dala, eta koloria zuek ikusten zuen etxetik bebai, segitxuan aldatzen dala. Beraz,
hau, etengabe gutzen, koko pastela izango da, Nola gota zen duen legunean, niri gaina, hola nerdi daltonikoa niretzako dienak, gutena maite ditu eta daltoniko entzako era hor. Inklusiboa. Hau, kolore holan, iluntzen doa, txigortzen goaz. Txigortzen doa, bai, hau koloria zelan deitxikotazen bai, koloria. Beixa? Bitu, bai, hori krema kolorea da, ez? Bai, ez? Hau Beixa, izango zen. Ez dakit, Bueno, hemen gurina bota zenion, gero izango zen nola da, krumble hori nahi duzu bilatu lan pixkar zerbait txigortzea? Bai, purtsoa bai. Vale. Ikusten zu sakonetia, badabilela. Bai. Ikusten zu hor. Vale. Badabilela iluntzen, beraz, kolore hori aurkitzuko, eta etenaldi honetatik jatu zenean. Bai, ze behar dugu bizkotxoa inda, eta... Bizkotxoa inda, eta honek be, zarada sartu bida, gorduan. Hau ja, apurtxo bat arrotuta daukagunean, bakarrik nahasi bidie, gurina, gazta krematxua eta azukra utza, beraz, bixak prest ditxugunean, etorriko gara. Ba, hementxe, hau, segitxuan iten da, Hogeita ma segundutxo, minututxo bat, haben dana onda ondo bildu arte. Biteli, hauetan nola dauek muffinetan. Cupcakesak. Oso ohikoa izaten da, koloratzaile bat bota horra. Bai. Kolore ezberdinak, urdinak gorria nahi duzuena, eta gero hiekin apaintzea, ez? Naturala ganez. Klasikon. Kasunetan. Bueno, horrek erabiltzen dira jangarria dira, ordan, bueno, ez dakit, naturalak ez dakit izango dira, saltzen dituztena, baina, bueno. Urdina koloriekoa, batez be, ez dut pentsetan, Baina hori abiak erabiltzen baditugu, abiak, zaiten azte, abian nietzako gorria da, baina bai, bueno, badauka urdin more puntu bat. Abiak badauka urdinan. Morea, bai, urdina morea, bueno, ziurreniko lako zukun bat bota eskero, pixkat, emango ziola kolore honek. Bueno, honek zigorrek lengunean eman zauen trukua, buelta emon, eta alde lixua aukeratu, gainean jarbiotzazu gauzak, eta azkenio politxagoa edo lixuagoa, badago, ez da. Ez da muffin bat, muffinak eta ez goraka holan pixkatera, bueno, madalena dira punta izan behar dutenak. Ze berez, muffinak eta ezberdina daukatena, madalenak punta izan behar du gorantza, eta muffinak lizuak dira orea hori. Berezia da, eta lizua geratzena, zegatik, gero hau jarri behar digulako gainean. Orduan interesatzen zaigu ez astea gorantza. Altura, handia hartuko zuen. Altura, ostra. Nio, hola netxia hau. Hombre, azukre hautza. Gurina eta gazta krematxua. Zen duzu gehiago. Eta gero gainean, darama, bueno, krumbler o koko, txigorki hori gainetik. Bentxe, mauka batekin, igual forma politxako lan adetzen zuen, baina, horan, lehengunean esan gauen, naked cake, horan naturala. Ezta? Horan, akabera artizaua, inperfektua. Maukarekin ingo zu ez naked cake, eta ni petzaten naked, bai, hola, esate jozo baita, gero, naked, vale. Itali, nire inglesa ni inglesa basikoan pixka beraxo. Aspaldi lehen bidaiatzen gendun da, pixka praktikatzen baina ezartz. Eso ez? Ke ba? Bueno, ia bueltatzen da txiloe, hemendik ez dakit eskaera publiko bat, txiloe bueltatzeko. Hementxe kokoa, egin joguna, txigortuta. Gainean, ikusten duzue koloria, zer aldatu dan, eta sobratzen dana, jogur baten dako gozaltzeko, merixen darako, lan fruta apurtxo batekin. Txikixa platera ero ondixa? Igual, hori baina ondixa igual bai. Vale. Pom, laukia, borobia. Hola xebe. Hola xe sorbitzako, eta... ezken pena emoten dago honek apurtziak ez da? Ba, niri ez. Ez? Ni probatziara edot. A ver, Patri, zertako iten da, ero zertako hartzei jo lan hauek, gero dastatu alizateko, ez? Hortan arrazoi. Sartuko lan zatitxo txikitxo bat. Zeitxura goxo. Hau da lizunke. Ez zanein bida gaina. Bueno, gero haundixo batako. Eta hementxe gure koko pastela. Eta ikusten duzu gainera, hau, honek ezetasuna mantentzen dagoela hobeto. Azkenean, sartu dut koko esnea, da honek. Zena esan diozu kokona atxaune? Koko apurtxo bat, bauka, ez da, bukaeran. Ez dira da, Flowers. Koko esan duzu ez? Bai. Zer nik kokoa maite dut.
ez dituzulako nire krepeak dastatu ere. Maite zaituztet krepeak, edo frantzesez, jetem krepeak. Nik jetem. Bueno, krepe batzuk ingo ditu, zeintzuk kolore gorria eramango duten, mugurdia botako dizkiogulako, eta gero barruan konpota bat. Baina ez da betiko konpota izango. Konpota tropikal antzeko bat, eta horrela prestatuko du. Marrubia, kiwia eta banana moztu, azukrea eta limoizukoa lapiko batean jarri, eta bertan jarriko du konpota bat egiten fruta guztia. Mugurdiak, arrautzak eta esnea birrindu, iragazi eta hori irinarekin eta olioarekin nazi. Horrekin krepak ingo ditugu eta ero konpota honekin bete ondoren zerbitzatu. Orduan esan dako, hemen daukat limoi bat ikusten duguna erabili izan dugula, azalak eta erabiltzeko, noski? Hau da, etxetik sinesteko berrerabiltze ditugula. Dana berrerabiltzen dugula, bai, guk hemen, dana. Eta hemen ingo duguna, zukua jarriko dugu, azukrea, eta zandakoa, konpota izango da, bi kiwi, banana bat, eta marrubiekin egindakoa. Hori izango da, betegarri moduan erabiliko duguna guk. Baina nahi duzuena, holako beste fruta, edozein fruta erabili alduzu, Da, zigor, errezetia nondik partu duzu, zein da jatorrixa deitzeko maite zaitut krepak da? Norbaitei holan zuria maite mintzeko oparitza dotzasuna, edo... Yes, marrez. Balago, liburu bat asko maitu eduna, errezeta liburu bat, lepainkuto dien, hau aurkitu nuen Bruselasen egin genduen txorieneko bidai batean, etan jatetxe batean aurkitu nuen berzioa frantzesez, eta itxura oso nazeukar, zenik frantzesa oso gutxiaki, baina errezetak irakurtzen justo, nik justo osagaiak eta horrega oso bai. Lau hilabete nituen Frantzian lanean, eta ikasi nuen holan neska lagunetaz daitzeiten azte zionean, enuen ezer ulertzen. Baina sukaldearitzaz bai, eta asko gustatu zitzaidan, eta aurkitu nuen erderaz badago la berzio hori, inglesez ere badago, eta oso ondo, hau da, 3 Michelin izardun jatetxe bateko sukaldariak, bapatean, esan zuen, naskatu naiz, utzi zuen, eta okindegi bat ireki zuen, eta gero horrelako errezeta liburu bat, nun ogi ekologikoak eta egiten dituen, eta osasuntxu jaten erakusten dizu, ez? Eta errezeta hau tartean sartzen du, eta guk ingo duguna da baita krepore bat, non beti gurina erabiltzen den, baina kasu honetan guk olioa botako dio. Beste osai guztiak berdinak izango dira, eta azukrea bai erabiliko dugu, baina askorik ez, eta izango da, konpota egiteko hemen botako duguna. Eta aldidator. Eta jetein, ez dakit izena horrela lan krepearena, ez da, nik igual gorrixa kolorea sartzautzazulako lan mugurdixekin eta marrubixekin da horrek egia da, beti pasioa, maitasuna da horrek simbolizatze ditu, ez? Baina, Patri, zuri etortzen bezaizu norbait krep batekin, non olako kakao ero txokolate krema barruan daukalat ez eta izu itxeten, baita, ez? Onartzen diozu. Edo biot forma badauka. Egia da, hor San Valentin egunian eta ez dituztela olako sartagin berezixak bioz formakuak. Bizkotxoak eta iten dira olako. Bizkotxoak eta iteko, tortitak eta olakoak iteko, ez? Bueno, detaietxuak. Hor dauz, egia da, Frantzian daukola jatorrixa, ez, krepek, baina, ontxe, mundu osora zabaldu diera, eta bakoitzak bere ikutua emate dotzala. Adibidez, nik Japonian egon nintzenian udan bertan, altzagarri holan pila bat sartze dutzia, arrautza da, zuringua, arroduta da asko. Loia dira, ez? Bai, holan altua, gero jartze dutzia, itxen dabinean hor sartaian jartze dutzia horako kanpai bat. Bai. Lurrunetan egoz dadin, ero? Bai, horako labe holan funtzioa egiteko, eta bai, holakotan, adibidez, Mexikon, aputxo bat finauak eta zerbitzatzen die, bertan kajeta deitzen den saltza batekin, dala esne gozokiakin, hau da, dulce, letxe, olako batekin. Eta, Amerikatako estatu batuetan, ezagutza ditugu, hor, irugiarra, astigar jarabea, eta, danetatik sartzen dutziena, holan, gozaltzeko tipikoa izaten da, ez? Baina, maitasunez egin eskero, eta, estimatzen duzun persona bati, horrek ere, jetein. Jetein, bai. Ez? I love you. Horri izango zen, I love you. Eta, amerikanos itzein da, I love you. Bortxikleagoan, erziolan. Azentuak imitatzen, Bai, oso naiz. Bai, 10 urte nituen eskola batean hortan. Euskal Herriko Carlos Latre. Zin da hori. Bera idetze dutzie, Espainiako zigoriturreta. Ez da hori zen.
txikila izango da, horxen, seguru. Tipo bat. Bueno, ez dakit maitasunakin edo erlazionatu da dauzen, baina jende pila batek maite ditxula bai, eta hauek ez dira Frantziako krepak, baizik eta sopelanako napolitanak. Nik irakurri nuen hori, eta Biteldi, kontua da. Zuk, gidoi hau irakurri ondenen, nola ez dituzu ekarri erakusteko behira, hori dira, txokolate beltza, txuria, tinta, pum, dastatu biok hemen kritika batein. Aitortuko atzu segatik. Normalian ni naturalan zako eta gidoiak irakurtze ditut programazio baino lehen. Bale. Orduan, horregatik izan da. Baina, gaur irakurri ditu dela, gaur erosi, eta urrengo txorinerako, urrengo txorinerako. Ezagutzen dituz hau da, ezaguna dira inguru hortan. Ezaguna die, baina nik aspaldi holan entzunaben honei buruz berba itzen, segia da uda baten, bastakit ezagunak izango zera, baina oso ezagunak bihurtu ziren, ze influencer batek Maria Pombok honei buruz eintzaren berba. Eta orduan, joan inzien, da bapatian, leku danetan agertu zen, da biralak, eta ez dakizetanik, sopelanako lan leku bateko, da establizimendu bat, denda bat, auzoko denda bat, denetatik saltzen da biela. Eta honek itxe dituzte, eta berez, holan ezaugarriak da, kanpotik oso kurruskari, gero barrutik txokolate krematxua, eta dauka txokolate txuria eta beltza. Zera, nien naizela txurizalea, Biteldi. Ekarriko ditut, eta ezin nabein beltza eta... bat, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, eta zuetako ez. Bai. Hau da beti bezala. Gabon eta mundu guztia loteria hartzen du iturrietak izan ezik. Eta tokatzen bada, soriona, beste izango izu, animo. Nik ez du sekula hartzen olakoak, lehenko eta ez ditu dalako begiratzen gero. Aztu itzen zait. Igual karterian daukotzu bat, premisio ez daukana da... Baina ezin dut eukin. Zestut hartzen inoiz. Baina hori zutze oparitzen, amamak beti oparitzen ez da bat. Nik horrek hartzen dira, nola da, institutokoak eta etortzen dianean erabeak eta hori, ikasbidea irakota, hoiei hartzen diet, baina gero esaten diet, geratu zu. Apuntatu, zigorratzean, nire telefonoan ebazue, eta tokatzen bada esan. Agian tokatu zait inoiz desagotu. Akordatzera, Gran Canarietako bidai horiton gauzana, zigor iturritan izenian. Bai. Bueno, 3 arrautza. Murdiak, hauek emango diote, ikutu gozoa eta kolorea. Hau ingo duna da oin, birrindu. Baina danak ez dutzu botako, ez? Bateun bat olan dekorazio bezala, ez? Marru bihotzi. Pero la ordenetan ingo da. Hauek neurrian behar dituz, bestela agian ez zait ondo ateratzen, da gero auskalo. Bueno, ondo birrinduko du, eta gero ingo dut, iragazi ingo dut. Hemen azkenean, haizu mugurdiak olan asitxo batzuk eta utziko izkigu, eta hau garbi nahi dudanez, ingo duna. Ondo birrindu, iragazi eta gero ja naztuko dugu, krek batek izaten duen urrengo osagaiarekin. Izaten dela irina eta esandakoa. Kasu honetan, bikoia dakala ekilore olio botako izkiot, eta gurinik ez dio botako honi. Eta, behimaio geixautan, aipatu dozu ez, krepa lehena sukaldariantzako. Apurtxo bat satarragoa eta ataratzen. Eta guk esan dakoa gaur, gurinik ez dugunez erabiliko, ingo itugunez, arrautzarekin, olioarekin margotuko dut. Ez da, baina egia da gurine errea ez dala atsegina. Goporra hemen daukat, eta hemen esan dakoa. Irina, eta bikoia dakala ekilore olio, normalean gurine izango zala, hemen botako izkio, eta lehen eindako nasketa. Eta hau, ondo nazi, eta izango da, gure krepeak egiteko, gurea. Oso ondo. Itxura goxua dauka, imaginatzen oso, haulan, bakit, egoera haulan txar baten jarriko dutela, baina, imaginatzen oso, kartzelako menuan hau gozaltzeko? Oino. Izango zan menu dotorea, ez? Nibela, ez? Zuk, adetuzu noiz baitxoran munduan zehar kartzelan eta zein baten daben bazkaltzeko? Menua, eguneko menua, egongo da. Eguneko menua, baina, karo, bakotzak bauka beria. Adibidez, estatu batuetan, ez dakit honek ingo dituzten gozaltzeko, baina bestela bauki hot dogsak, asa entxalada eta bertako lan tipikoa dien errezetak. Zekarri da, zolan menua, gartzeletako menua? Bai. Bota, a ber. Noiz baitz, baldin bazoia horrek herrialdetara eta zehoz etxarra itxemozela, bakizu, adosu aukeratu, adibidez, Japonian, daukatzu arroza integrala, hori, osasuntxuena Japoniakoa. Arroza integrala, barazkiak lurrunetan, eta plantxan, arraina. Bueno. Lau hor matarten zaudera bintzat osasuntxu. Gero, gimnasitxora jo,
egon, gero kartzelako liburutegira, eta listo, eta Eta ataratzen zara, bikarriarekin kanpoa. Oso, ondo? Bueno, Vale. Errusian aldiz, hemen gotzue hidrato bezala patata egosi bat, eta aragi gixatua. Zein komentatzen dugu gehiago, zeinek? Oingoz Japoniak egatzen ez. Vale. Erresuma batuak, bueno, hau, oiaskoa, Bai? patata frigituak, eta ogi xerra bat moldekoa. Ostra. Ja, eske menua ez da oso. Ba, labur bat artean, geldi egon behar bazu, askori ez dakit, ezingo da jan, ez? Ja. Brasilen hori doia jarreran arabera. Zuk jarrera ona ukitzen baduzu, Bai. janari ona badaukatzu. Txarto portatzen zala? No, ez dakit zer Ez, horre tximu jantzera, ez? Ez, okerretan jarrita arroza, babarrunak eta aragisa. Vale. Honenian ez dakit. Baina, honenian olan itxuran, Norvegian, arrainbolak izkirekin eta saltza txuri batekin. Bai, Beraz, horrek itxura holan onaua dauka. Ni uste Japoniakin geratuko nintzela. Bai, baina, bueno, aukeran, krep batzuk, askatasuna. Krep batzuk jatea kalterik ez. Ez. Bueno, hauek uste dizu, oroa pixkat, loitxo, esne pixkat bota, bueno, gero botako ditut, fina bakinko ditut, justen da pixkat trinkoa jatu dela, baina, bueno, hemen krepak egiten joan naiz, ikuste duzu, utzi, burbuiak hasten direnean bestaldetik ateratzen, minutu bat gutxi gora bera, buelta bat eman, beste minutu bat alde hontatik, eta hau plater batetara ateratzen joan gora, eta gure konpota oin tapak enduko diot, eta nahi dudana ur pixka lurruntzea. Orduan, egurra emango diot, hau lurruntzen joango da, nik krepatzuk egiten joango da, eta gero, bueno, jatera, besterik ez, zegurra. Hemen, ostutzen hain ez pixka konpota, ezke perua dago. Bueno, bertan errezetan esaten du, plater batean, bi krep jarri, Bai? hauek bete, bildu eta zerbitzatu. Vale. Orduan. Izango da luziagoa, oza, batekin itxen modu baino. Ala, bete ondo. Hau da, esaten dana, Hombre, hau da asko maite duzula esateko. Itxiko zu. Ez, nahi dut holan, hola xe. erdixka holan ikustea. Eta, Ona. eta, bueno, marrube, jartzen egin zuelako marrube bat. Venga. Hau menda ostotxo batzukin, hola, me bai. Holan ez, kanpora begira. Bakitzu forma emoten bihotzana marrubixai. Eta hemen dauzkazue, maite zaitut krepeak. Lasai ohitutan hau. Ez dakit, mate. Zu bai? Nik bai. Tori? Ez, maizke horretarako maite inbiotzut eta, ja. Ez, horretan maitatzeko Eza hoztasun komentarixo bat. Ez dakit, ideari, ez dakit, baina ina daiteka? Bai. Bale, gero erakutziko diaz. Ba, lagunok, hemen gure krepeak. Eta hauek, dastatzea besterik ez da falta. Ia ba, sardeskak. Zarrezkak nik ustu, labana holan flask moztuta eroko jarakin. Venga ba. Ez? Bai, amosteko besa. Hartu betegarria, Patri, ze Bai, hemen. krepea ez da batere gozoa, daukan apurra, frutak eman diona da. Vale. Orduan, hartu behar da, bai ero bai betegarriarekin, konpota honekin. Goxua. Oso ona. Konpotarekin, gainola, Dana konpontzen da. puntua, Txistia. Sí. Konpotarekin dana konpontzen da. Ona. Hau da, astelna, ondo hasteko modu ezin hobea. Bai, maitasunakin. Bai, eta bere ikorrak badaude, are eta gehiago. Eta bihar lagunok, txuren hemen. Bai, martutzena. Eta bakizue, piztu ETV bat. Eguarro izan. Eta ikusi, sokalaritza saio, poliki hau. Oso, izaterren, da bihar. Agur.